12:30 dira eta eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Unea heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Igor Eizagirre, ELAko zerbitzu publikoetako ordezkaria. Kaixo Igor eta ongi etorri. Berdin, eskerrik asko. Beno, gaur bilera izan duzu, ezta? Elkarrekin Podemos eta EH Bildurekin, ez dakit nola joan den bilera hori? Bueno, badakizuenez, orain dela aste bat, erakunde desberdinei, deitutako, grebara deitutako 150.000 langileen arduraduntzian ordezkariei deitu genuen bilera batera LHK edo CRL-en, instituzio desberdinei, Eusko Jaurlaritzari, Udal Foru Administrazioko Eudeli, eta Estatuko Administrazioko ordezkariei, eta ere erabaki genuen ere, eta publikoin genuen ere, alderdi politikoei bilera bat egingo genuela. Edo erronda bat, esan da, erronda bat egingo genuela alderdi politikoekin. Zein deitu ditugu, ze alderdi politikoak? Hau da, azkeneko estatuko hauteskundetan, hemen, EAen, ordezkaritza atera zuten alderdi politikoei. Erronda. Zer eskatzeko, dagoen egoerari inguruan diagnostikoa konpartitzeko eta hortik aurrera bi eskaera zehatz zuzentzeko. Bat, gaur Madrilen dagoen beto eskubide hori altxatzeko, hau da, gaurko aritmetika politika ikusita gure alderdiak badaukate paper bat jokatu behar dutela Madrilen, hor dago investidura eta hor daude aurrekontuak, eta gu nahi dugu, esaten diogu eta eskatu diogu, alderdi politikoei, nahi dugula zerbitzu publikoan egoera aldatzeko, hemen erabakitzea zerbitzu publikoak. Hemen erabakitzea enplegua, hemen erabakitzea soldata eta lan baldintzak. Eta, gaur gaurkoz, egon gara Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildukin. Eta orain goidik ez digut erantzun, ez EAJak, ez PSOek eta PPek ez digu erantzun. Esperantza daukagu deitzeko. Eta EAJ aipatu duzu, Inigo Urkulluk esandakoak aipatu behar dizkizut. Izan ere, sektore publikoan deitu dituzuen grebak tarteko, Inigo Urkullu lehendakariak populismoa eta jendea engainatzea leporatu dizue. Zuzenean egia da, ez duela aipamen hori egin, ezta? Baina iritzi artikulu horretan, azaldu duenez, erakundeek ez dute mugarik gabeko diru sasku bat, eta enpresa pribatuak, langile autonomoek eta kooperatibek ere inbertsioak behar dituzte. Adierazpen, hitz horiek entzunda, ez dakitzuek zer duzuen esateko? Lehendabiziko gauza, guk esaten duguna da, azken urteetan inoizko diru sarrerik altuenak ditugu, eta datuak hor daude. Inbertsio publikoa, bai hezkuntzan eta bai osasungintzan, orain dela 10 urte baino txikiagoa da. Barne produktu gordina ikusten badegu, sortzen dugun aberastasuna ikusita, orain dela 10 urte baino inbertsio txikiagoa da. Hezkuntzan eta osasungintzan. Eta Estatu Espainiarretik eta Europa mailan beti gaude. Bi datu emateko. Osasungintzan, hemen 5,19, barne produktu gordinaren 5,19 dijoa inbertsiora osasungintzan. Europar bataz beste 8. Estatu Espainiarran 7,6. Eta hezkuntzara joeten bagea, Europar batasunean 5. Hemen 3,92. Eta orain dela 10 urte baino gutxiago. Eta guk esaten dugu. Ez da egia gaur bi langiletik bat behin-behineko dela sektore publikoan. Ez da egia gaur 100.000 langile publiko daudela azpikontratatuta. Hau da, zerbitzu publikoak aurrera eramaten, hirugarren batek negozio egiten du. Langileen lan baldintzen kontura eta gizartari ematen zaion lan baldintzararira. Eta gu horretaz hitz egin nahi dugu. Datu konkretu buruz. Ez da egia, azken 10 urteetan, ez dela inola ere negoziaziorako akordio bat eman. Azkeneko akordioa mahai orokorrekoa da 2011 urtekoa. Azken 10 urteetan ez dagoen, ez mahai orokorrean, ez mahai sektorialetan, akordio edo hitzarmen bat sinatu denik. Eta hori dira datuak. Eta gu horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta nahi diogu Urkullu lehendakariari, orain dela aste bat gu deitu genuela LHK CRL-en gauza hauei buruz hitz egiteko ikusita eta etzirela etorri beraie negoziatzera edo hitz egitera gauza hauei buruz. 150.000 langile daude deituta lanustera, asteazkenean lanustea izango duzue, izan ere, zerbitzu publikoak
sendotu behar direla defendatzen duzue, ezta? Eta Urkulluk, 15 milioi euro inguruko aurrekontua iragarri du 2024-rako, funtsezko zerbitzu publikoak hobetzeko. Hori ez da nahikoa zuentzat eta nola sendotu daitezke zerbitzu publiko horiek? Bueno, ikusi nahi duguna da, propagandatik eratago, aurrekontu horien zenbaki errelak zeintzu dian. Ni datu batzuk emateko. Barne produktu gordinaren arteko proportzioa ikusita, azken urteetan aurrekontu horiek ez dira dakorra, guztiz kontrakoa. Barne produktu gordinetik bera dijoazte. 2011 hogei hartzen badugu, 19 edo 18 eta 23koa edakorrak izan beharrean, justo aurreko direzioan dijoazte. Zer eskatzen dugu? Guk eskatzen dugu eredu aldaketa bat beharrezkoa dela. Hau da, premiozkoa da, lankidetza publiko-pribatutik beste bide batean jutea, eta bermatu behar da publiko indartu behar dela. Eta publiko indartza, suposatzen du, adibidez, osasungintzan eta hezkuntzan, Europar bataz besteko inbertsioa parekatzea. Ez dugu gehiago gutxiago eskatzen. Eskatzen duguna da, Europar bataz bestekoa, sortzen duguna beraztasuna, langile klaseak sortzen dena beraztasuna, Europar bataz bestekora berdina jutea osasungintzan eta hezkuntzan. Eta gero eskatzen duguna, aurrekontu horiek bermatu behar dutela, hemen gure labanditzak, hau da, langile publikoak hemen erabakitzeko eskubidea bermatzea. Eskara argia, ez da? Baina bitartean erakundeek ez dute negoziatzeko borondaterik, ez da? Eta horrez gain gaur bertan, Bingen Zupiriak Radio Euskadin azaldu duenez, greba deialdi horiek hauteskunde kutsua daukate. Bueno, guk zer esan behar dugu. Azken urte eta hilabetetan, langile publikoak bereien lan baldintzak eta sektore publikoak eta zerbitzu publikoak indartzeko mobilizazio andana egiten ari dira. Azken urte eta hilabetetan, bai osasungintza esparruan, bai hezkuntza esparruan, bai justizia esparruan, bai ertzaintzako esparruan, bai udal eta foru administrazioan ere, langileak mobilizatzen ari dira, eta SOS argia erabakitzen ari dira gure instituzioi, eta gure erakundei esanez, zerbitzu publikoak indartu behar dira, eta horretarako ezinbestean langile publikoen lan baldintzak hobetu behar dira. Eta hemen planteamendu oso argia da, Hemen 150.000 langile publiko deitzen ditugu. Eta instituzioietan daude kolore desberdinetako alderdiak. Eta ez ditugu bakarrik erakundek interpelatzen. Hau da, greba hau deitzen dugu. Eusko Jaurlaritzako langileak? Bai. Udal eta foru administrazioko langileak? Ere bai, 30.000 langile daude udal foru administrazioan. Eta estatuko administrazioko langileak ere deitzen ditugu. Hau da, zerbitzu publikoetan daude langile guztiak. Baina, alderdi politikoei ere interpelazio argia da. Lehen esplikatu dudan bezala. Alderdi soberanistak edo bere burua autogobernuaren aldeko apustu egiten duten alderdi eskatzen diogu. Behingoz, goazen hemen erabakitzera zerbitzu publikoak. Ezin da onartu, azken urteetan, EAJ eta EH Bilduren bozkekin onartzen dugu, azkeneko aurrekontuetan gertatu zen bezala, Madrilek erabakitzea gure beharrak, gure zerbitzu publikoen beharrak. Guk eskatzen duguna gauza oso simplea da. Otxarkoago hezkuntza publikako zentroak erabaki behar du bere beharren arabera. Eta ezin da Madrid izatea erabakitzen duena. Edo, osi Donostialdean, behar ditugun erizain, mediku edo zelari, hemen erabaki behar direla. Madrilek ezin du eduki beto eskubidea. Eta beto hori ematen da gure alderdi soberanisten bosakin. Eta guk greba hor jarri nahi dugu, Hemen negoziatzea, ez da? Hemen eskumena, Jaurlaritzak eskumen hori edukitzea aldarrikatzen duzue, horrez gain, hainbat pintzela da azaldu dituzu, ez? Adibidez, behin-behinekotasun tasa oso altua dela, eta, joan den astean bilerara deitu zenituzten erakundeak, egia da, ez zirela agertu, ez da? Eta gaurkoan bilera izan duzuela Elkarrekin Podemosekin eta EH Bildurekin, eta bilera horien helburua lehen azaldu duzun bezala, bazen, zerbitzu publikoen egoeraren diagnostikoa azaltzea eta grebarako arrazoiak zehaztea. Izan ere, egoera kezkagarria bada. Oso, eta nik uste dut oso zabalduta dagoela gizartean, eta langilegoan zerbitzu publikoen gainbera dagoela.
Eta guk esaten duguna da, guazen zerbitzu publikoak indartzea. Herri honek sortzen du aberastasuna, herri honek baditu behar batzuk, guazen zerbitzu publikoak, denena, gizarte guztiari eman bartzaion zerbitzu publikoak, kalitatezkoa, inpartzialtasunez, objetibotasunez, guazen zerbitzu publiko horiek indartzera. Eta horretarako, esaten dugu, erakundei eta alderdi politikoik, lehendabizi, guazen apustu bat egitea zerbitzu publikotara. Guazen hemen erabakitzea, eta guazen aurrekontu duin batzuk edukitzea, aurrekontu nahiko, herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, guazen aberastasun hori jartzea eta zerbitzu publikoak indartzea. Zerbitzu publikoa dira, garantia bat, berme bat, zaurgarrienak direnentzat, bermatzea zerbitzu publiko duin batzuk edukitzea. Hezkuntza publiko bat indartu behar dugu, osasungintza indartu behar dugu, zerbitzu sozialak indartu behar ditugu. Hori da, herritar zaurgarrienei babes bat eman behar dugu, babes sozial bat eman behar dugu. Herri honek sortzen du aberastasuna nahiko, azkeneko urteetan, ari gera aurrekontuetan errekorrak egiten, gure instituzioak eta hori horrela izan behar da, ez bakarri Eusko Jaurlaritza, diputazioak eta udaletxeak 9.000 milioi euro dituzte banketxetan, pandemia aurretik bikoiztu egin dute daukaten banketxean dituzten diruak, guk esaten dugu, diru hori guazen zerbitzu publikoetan jartzera. Eta diru hori zerbitzu publikoetan jartzea da, zerbitzu publikoak indartzea. Eta lan egiten dituzten zerbitzu publikoak, langileoi lan baldintzak hobetzea. Ezin da onartu, gaur, 100.000 langile egotea, herri honetan, funtsesko zerbitzu publikoetan privatizatuta. Hau da, hirugarren batek, diru publikoarekin, negozio egiten du. Zeinen kaltetan, gizarteari ematen zaio zerbitzuetan, eta langileen lan baldintzan katetan. Eta zaintza esparrua, guazen adibide bat jartzera. Zaintza esparrua 180 privatizatuta dago. Genero irakurketa. Zeintzu daude zaintza esparruan atzean? Emakumeak. Ze lan baldintza dituzte? Beraien lan baldintzak hobetzeko, greba egun asko egiten ari gera zerbitzu publikoa dointzeko. Eta guk esaten duguna da. Ezin da onartu privatizazioarekin jarraitzea. Hau da, lankidetza publiko-pribatua da hirugarren batek negozio egiten duela zerbitzu publikoekin. Eta guk esaten dugu, ezin da onartu hori. Esaten dugu, ezin da ezer gehiago privatizatu. Eta guazen, publifikazio prozesu batera. Eta publifikazio prozesu horrek bermatu behar du, gaur lanean dauden milaka emakume horiek beraien lan baldintzak mantentzea eta lanpostua mantentzea. Eta sortzen dugu aberastasuna. Herri honek, bere langileak, bere herritarrak sortzen dute aberastasun nahiko beste zerbitzu publikoak onartzea. Eta guk ez dugula onartuko da, egiten den demagogia hori, jarri nahi dutelako langile publikoa beste langileen kontra. Ez da arazoa diru sarrerak nahikorik ez daudena. Diru sarrerak badaude. Eta bestela egiten da erreforma fiskal bat. Eta jartzen dugu presio fiskala hemen Europa mailako berdina. Horretaz egin ez dute nahi. Eta gure lehendakariak eta beste askoz ere hobeto daude patronarekin, hau da, negozio esparruak irekitzen, ez eta langile publikoekin. Bakoitzak hasten du bere bidea. Baina greba hau da instituzio eta alderdi politiko interpretazio zuzena. Guazen zerbitzu publikoak indartzera. Privatizazioa aipatu duzu, azkenean zuen aldarria bada, zerbitzu publiko horiek sendotzea. Egia da aipatu duzula, langileen lan baldintzetan hobekuntzak eskatzen dituzuela, baina horretaz harago ere, zerbitzu publikoak indartzea, ezta? Eta egun gizartearen keza bada, tartean osakidetza privatizazioerantz doala, ezta? Orduan gizarteak argi dio zerbitzu publikoak sendotu behar direla, edo gutxienez gizarteak baduela kezka hori, eta bitartean entzun ditugu ez, erakundeen adirazpenak, nola grebek ez dutela arrazoia, edo ez direla beharrezkoak, edo arrazoi falta dagoela greba horiek deitzeko. Bueno, nik esango nuke, eta berriro errepikatzen dut, gaur bi langile publikotik bat behin-behineko da. Zergatik daue behin-behinekotasun hau? Zergatik 149 behin-behineko da? Zergatik irokusten du? Sektore pribatuan 1,13 da behin-behinekotaz. Sektore publikoan 59. Zergatik? Ez da, enplegu hori kontsolidatzen ez bada privatizaziorako ate irekitzen da. Lehendabiziko pausua
privatizatzeko da langile publikoak ez kontsolidatzea. Eta ni datu bat emango ditut. Gaur, gelditzen dira, esango nuke, residentzi municipalak, hau da, langile publiko ez privatizatutakin, bilituko dira Bizkaian 7-8, gelditzen badia. Behin-behinekotasun tasa zein batekoa da. 70%tik gora, zergatik. Privatizatzeko lehen pausua da langile publikoiek ez kontsolidatzea. Eta hori, errealitate bat da, eta horretaz hitz egin nahi dugu. Eta egoera hori aldatu nahi dugu. Guk esaten dugu, enplegu publiko sortu behar da, beharrak badaude, gizarteak gero eta adinaltuago dauke, gure errealitate soziopolitikoa oso desberdina da. Orain dela 20 urteko eskola publikoak eta gaurkoak ez dute zer ikustekorik, beharrak oso desberdina dira, beharrak asko onditu dira, eta guazen jartzera neurriak zerbitzu publikoak indartzeko. Beste datu bat eman nahi dut. Langile publikoak, lan osasunan, arazo larriak daude. Arrisku ekonomiko eta arrisku psikosozialak hiruko estudia azkeneko hilabete eta urtetan. Pandemia bat bizi izan dugu. Pandemia bat ikusi dugu zer ondorio ditun zerbitzu publikoak privatizazioko apustu hori, zerbitzu publikoak ez indartzea. Ikusi dugu azkenen zein egon den hor, zeinek funtzionatu duen langile publikoak. Eta badakigu egoera ez dela bat ere ona, ez dute ezer konpondu. Eta gaur lankargak izugarri handitzen ari dira. Gizartearen eskaerak aldatzen ari dira eta zerbitzu publikoak indartu behar dira. Zerbitzu publikoak indartuz, gizarte kohesioa bilatzen da. Gizartea indartzen da. Eta gizartean dauden kolektibo zaurgarrienak ere babes toki bat dira zerbitzu publikoak. Eta zoritxarrez ez gaude norabide horretan. Gaude justu kontrako norabidean. Eta greba honek jarri nahi duena, erdigunean jarri nahi dituela, da zerbitzu publikoak indartzaren beharra eta aurrera ematen duten langileen publikoen errealitatea azaleratu eta aldatzeko apustu egitea. Egoera iraltzeko hitz egiteko pres zaudete eta horren adibide da, deitutako bilerak, gaur bertan egin duzuen bilera, hau da, adosteko eta negoziatzeko prestutasuna adirazi duzue zuek sindikatuetatik. Ez da, akit zeintzuk diren zuen marra gorriak negoziazio horietan? Lehendabiziko goza gustatuko litzaiguke interlokuzio bat edukitzea. Eta nik adibide bat jarriko dut. Orain dela 15 egun mahai orokorra eduki genuen. Eta mahai orokor horretan zegoen gai ordenean langile publikoen soldata. Eta argi eta garbi izan zitzaigun. Langile publikoen soldata 2024 da, izango da Madrilek erabakitzen duena. Hori izan zigun. Oraindik ez dago gobernua, ez daude aurrekontuak, eta hori izan ziguten. Eta guk esaten dugu, nahi dugu hemen negoziatu. Eta beste aldetik ez dugu ikusten borondatea. Baina administrazio, udal eta foro administrazioan lehen hori esan dute, Eudeleko negoziak eta maia, Eudeletzan bilerara jun. Eudelen, hor dago, lehendakaria EAJ-koa da, baina administrazioan, edo esango genuke komisio ejekutiboan, EH Bilduk eta PSR dago. Zergatik Eudeletzan jun bilera horretara? Zeinek erabaki zuen Eudel, hau da, udaletxen elkartea bilera horretara eskutea? Oso harrituta utzin gintuen Eudel eskutea bilera horretara. Eusko Jaurlaritza entzun genuen eta horretik bagenik iguen zeintzea bere posizioa, baina Eudeletzan jun. Eta guk argi daukagu, eta hori izaten dugu, nahi dugu negoziatu. Eta gero gure marragorria zeintzu dian, alde batetik, errespetatzea joku demokratikoa, eta joku demokratikoa errespetatzea da gehiengoetara, akordio gehiengoan izatea. Hau da, demokrazia baten onartu behar denean joku arauak, gehiengoan egotea. Gobernu honek askotan sinatu dituen akordio apurrak edo partzialak izan da minorian, ez gehiengoa, eta beste aldetik, hemen erabakitzea. Hau da, kapaz izatea, ez beste mailetan erabakiak hartzea, baizik eta hemen negoziatzea. Eta guk ez duguna onartuko, ez duguna parte hartuko dira, murrizketak negoziatzen diren mailetan. Guk ez dugu koberturarik emango murrizketei, eta gu saiatzen ari gara aurre egiten. Azkenean duzue greba, testuinguru batean, izan ere, Sánchezen investidura negoziatzen daude, ezta? Eta investidura horrek balio lezake agian. Izan EAJak, izan EH Bilduk, negoziatzerakoan, eskumen horiek berreskuratzen, lortzeko. Eta Jaurlaritzak erabakitzeko zeintzuk diren langile publikoen baldintzak. Hori da, baina guk, historikoki, izango nuke ja, hori egin da, hola egin da. 2010 Rajoyek erabakizun enplegua eta soldatak
lege basikoa zirela. Aurretik ez. 80-90 urte mugan, 2000 lehendabiziko hamarkadan, enpleguaren erabakiak hemen hartzen ziren. Eta soldatarenak ere bai. Horregatik ditugu lan baldintza hobeak. Ze gertatzen da? Azken urteetan, Madrilek erabakitzen duela, gure kompetentziari muzin egiten diogula, eta ekartzen du langileen lan baldintza bera. Baina hori ere, langileen lan baldintza bera horrek ekarri duela 100% erosahalmenaren galera. Hartzen badugu 2010ko soldata, eta gaur, eta kontutan hartzen baditugu IPC-ak edo KPI, erosahalmenaren galera izan da 120koa. Hau da, 2010tik ona 120. Azkar esaten da, Baina horrek ere, badu ondorio bat, zerbitzu publiko privatizatutako kasuetarako eta sektore pribaturako. Eta hemen, erabaki bat dago, da lan baldintzak eta langileen lan baldintzak bera botatzea. Eta progrese prozesu batean gaude. Entzun dugu Urkullu lehendakariari izan ez, sektore pribatuan kontutan hartu behar dela gure errealitate sozioekonomikoa. Bueno, pues esaten dugu, langile publikoetan ez, eta zergatik leheno bai, eta orain ez. Zergatik. Gernikako estatutuak argi esaten du kompetentzia guria dela. Zergatik egiten dugu muzin? Goazen autogobernua defendatzea? Goazen zerbitzu publikoak hemen erabakitzea? Zergatik Madrilek erabaki behar du? Eta gainera orain, aritmetika politikoak, gure alderdien boskak, klabea dira, bai investidurako eta bai aurrekontuetarako. Eta gu eskatzen diogun gauza simplea da. Eta ez da berria, gu urte askotan, azken urteetan, behin eta berriz landu dugu gai hau. Gehiago esango dizuet, junden urten, testuak eta guzti aurkeztu genien, bai EJ-ari, bai Elkarrekin Podemosi, eta bai EH Bilduri. Esan ez, nola izan beharko litzateke, aurrekontu horietan, eskumena guk edukitzeko. Oso simplea da, aurretik egiten ziren testuak hartu genituen, Hemen ez da zientzia difusa inberra, Oso simplea da. Aurrekontuetan, artikulu 910 aldatzen da, desagertzen dira reposizio tasak eta soldata maximo izatea, eta egiten da, borondate politikoa da, boskatzen da, eta guazen honea erabikitzea. Aitzaki perfektua daukate gure instituzioak, nahi dugu, baina ezin dugu. Ez dugu nahi, ez dugulako nahi. Borondate politikoa da falta dena. Borondate politikoa aipatu duzu, ezinbestekoa dena afera honetan, eta lehen baita ere aipatu duzu privatizazioa, ez? Alertako bat da, privatizazio hori ekiritzea, baina horrez gain, dagoeneko privatizatuta dauden zerbitzuak, publiko, bihurtzea, ez da? Hori da. Zergatik gure ambulantziak izan behar dira pribatuak. Zergatik hirugarren batek negozien behar du osasungintzan. Zergatik 227 milioi euro osasungintzan juten da osasungintza pribatura. Zergatik zaintza esparrua, hau da, gure adineko jendea, zergatik egon behar da privatizatuta. Zergatik. Diru nahiko sortzen dugu. Gure gizarteak aberastasuna sortzen du errealitate hori ez emateko. Zergatik gure adineko jendea egon behar da zerbitzu privatizatu batean. Zergatik. Lehenotzan nola, Zergatik. Lankidetza publiko-pribatuak bilatzen duena da hirugarren batek negozio egitea. Eta hortik guk eskera pasatzen. Eta guk planteatzen duguna da privatizazioarekin amaitu behar dela, ezin da ezer gehiago privatizatu, eta privatizatuta dagoena lehengoratu behar da. Rebertsio prozesuak egin behar dira. Beti ere, langile horiek bere lanposto mantenduz. Eta irakurketa, genero irakurketa hor argi egin behar da. Privatizatutako sektoreak dira emakumeak lan egiten dituzten sektoreak. Eta lan baldintzak prekarionak dituztenak. Eta hori ere greba honekin borrokatu nahi dugu. Gainera, lehen aipatu duzu, bilangiletik bat behin-behinekoa dela, erdia, hori badela datu adirazgarria, baina horrez bai, besteen bat kontu ere eskatzen dituzu, izan lankargak arintzea, zaintza publiko adibidez, mugimendu feministak egiten duen deialdiarekin bat eginez, administrazioa euskalduntzeko neurriak ere aldarrikatzen dituzue. Bai, gaur administrazioan, zerbitzu publikoetan, ez da gure hizkuntza eskubidea ez da bermatzen. Gaur, bai langile bezala eta bai gizarte bezala, ez da gure eskubidea euskeraz zerbitzu publikoa jasotzeko bermatzen. Eta hori errealitate bada. Eta hori, esaten dugu, hori aldatu barra da. Bermatu behar da, herri honetan,
zerbitzu publikoa jasotzeko, euskeraz jasotzeko eskubidea, eta lan egiteko eskubidea bermatu behar da. Eta gero ikusten dugu ere, genero irakurketa. Ikusten dugu prekarizatutako esparrurak edo lan baldintzak behin-behinekotasuna. Non pairatzen da gehiago? Emakumeak pisu handia duten sektoretan. Bai hezkuntzan, bai osasungintzan. Osakidetzan daude 24.000, 500 behin-behineko. Ehuneko 9.000 langile daude, 8 urteko aintzinatasuna baino gehiago. Eta hor, emakumeen portzentaia altuago da. Zeinek pairatzen dute lanaldi partziala? Gehien bat, emakumeak. Beste datu bat emango dut. Osakidetzan, soldatarrakala 25%koa da. Emakumeak pairatzen dute soldatarrakala 25%koa. Eta hori errealitate bada. Eta greba honetan ere, hori erdigunean jarri nahi dugu. Eta gero esan duguna, lan osasunen inguruko dagoen egoera, guk esatzen duguna azterketa, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak aztertu behar dira, plangintza bat egin behar da, eta partida presupuestaria jarri behar dira, egoera hori aztertzeko, ez du ezer ikustekorik gure realitatea soziopolitikoa eta gizarteak, orain dela 20 urte eta gaur. Gaur, mahai gainean jarri behar dira, zein dira langileek bizi duten lan baldintzak, eta horiei buruz, arrisku psikosozialak eta ergonomikoak mahai gainean jarri behar ditugu. Eta horretarako hitz egiteko presa gaude. Hainbat aldarri badituzue, hala ere lehen azaldu duzu eskumenak aldatzea ez dela hain kontu zaila ez da, bi artikulu aldatzearekin posiblea izango litzatekeela, orduan borondate politikorik balego, etorkizun laburrean eskari horiek lortzeko aukerarik egongo litzake? Esaten da, hauteskunde garaian egiten dituzu greba. Guk egiten dugu, daramagu esan du lehen, hilabete eta urteak daramagu mobilizazio dinamikarekin sektore publikoan, baina aurrekontuan noiz negoziatzen dira, orain. Investidura noiz negoziatzen da, orain. Gu daramagu beste sindikatu egin, maiatzetik hitz egiten, diagnostikoa konpartitu dugu, errealitateak aztertu ditugu, eta guk, baina noiz erabakitzen dira investidura. Aurrekontuan noiz negoziatzen dira. Bihar, Eusko Jaurlaritzak aurkeztuko du aurrekontuak, horregatik jartzen ditugu. Aurrekontu garaietan bermatu behar direlako zerbitzu publikoan aldeko apustua egin behar dela. Eta horregatik, da garaian. Eta horregatik jarri dugu urriako 25 eta abenduak 19. Aurrekontu prozesu hori eta investidura saio hori baldintzatzeko. Asteazkenean greba zerbitzu publikoan eta bihar bertan hezkuntzan beste greba bat deitu duzue. Batetik galetu nahi duzut, biak ez, nola aurrikusten dituzuen, izan hezkuntzako greba eta izan zerbitzu publikoetako greba, izan artean zerbitzu minimoak ezarriko dira zerbitzu publikoan zein hezkuntzan. Bai, eta oraindik ez dauz jau. Zerbitzu minimoen publikatu behar du, lan delegalitzak ezarri behar ditu zerbitzu minimoiek, orain dela 15 egun egin genuen greba deialdia, eta eguardirako, behintzat orain, sartu aurretik, ez genituen zerbitzu minimoia zeintzu zian. Zoritxarrez ere, ikusten dugu ere, ze balioa ematen diogu, ze balioa plantatzen dugu, gure gobernuaren partetik, langileak greba eskubidearekin egikaritzeko orduan, iruditzen zaigu ere, badela argazki argia, 2 egun lehenago, orain di zerbitzu minimoiek ez ezagutza. Ze ikusten dugu? 100 asamblea egiten ari gara, guretzako ere pulsu hartzeko aukera bada greba dinamika martxan jartzea edo mobilizazioak. Gure militanteak egunero daude lan zentroietan, aztertzen egoten langileekin, eta ez ikusten dugu. Langileak bat egiten dutela gure diagnostikoarekin, bat egiten dutela aldarrikapenekin, eta bat egiten dutela grebarekin. Gero, milaka langile osasungintzan greba eskubiderik ez dute edukiko. Zerbitzu minimoak ezarriko dira, eta horrek, ez di aukerarik emango greba eskubide egiteko, eta beste askok bai ingo dute. Ze ikusten ari gara, badaude herri edo zonalde batzutan boskatzeko kultura, hau da, asamblea ostean, boskatu egiten da grebari bai, ala eskoa. Eta boskatzen ari diren instituzioetan eta zonalde horietan, grebaren aldeko boskak oso modu handian ateratzen dira, oso esanguratsuak izaten ari dira bosketak. 2-3 boto esaten dira kontran, eta 80% gora bat egiten dute grebarekin. Eta guk esperantza daukagu mobilizazioa, mobilizazioa indartsuak izatea. Eta guk jarraituko dugu, guk argi daukagu zein den bidea,
argi daukagu zerbitzu publikoak indartu behar direla, eta horretarako ezinbestean langileen lan baldintzak hobetu behar direla, eta gu, espero dugu asteazkenean lantzeturak ustuko dituguna, langileak, posible dutena greba eskubidea egitea, eta kalea beteko ditugula, bai Bilbon, bai Donostin, eta bai Gasteizen. Dieguko gara asteazkenean ikusiko dugu, eta eskerrik asko gaur gurekin izateagatik Igon Eizagirre eta egoeraren berri emateagatik. Eskerrik asko, eta gero arte. Eskerrik asko zuei.